Torresalera azaroan, eta egon ginen antzerki gintza, barrutik zelakoa zen ikusten, eta gaurkoan gehiago fokalizatu gara gure belaunaldeari buruz zer pentsatzen duten eta besteen iritzez. Aurretik, klasean aurrelanketa bat egin dugu gure belaunaldiari buruzko ezaugarriak landuz, eta gaur formulaborategikoak etorri dira eta haiekin ezaugarri horiek komentatu ditugu. Belaunaldia, Z generazioa, generazion Z behiratu, eta zuei buruz esaten den guzti hori bilatu behar dezue. Bale, informazio pila dago, saiatu sartzen, Twitterra ondakatzen, Twitterren, TikToken jarri Z generazioa, sartu korokotxe zen, nahi dezkoena. Baina, abertze esaten da Z generazioari buruz. Alik eta titular morbosoagoa bilatzen daizue, atea. Segaititan, guretzat importante sormene. Ikastetxe ontzat, hezkuntza arautuan gabizen ontzat, helburuetako bat gutzako bada ikasleak kultur saletzea, euskal kulturara bat ezpe, hurbildutea. Eta etorkizuneko sortzaile eurik izango direnez bebai, plaza barriek eskaintzea, erreferente batzuk ikusteko aukere aukitea, eta apurbet horretan trebatutea. Eta sormenek emondozku hortarako aukera paregabea. Honek aldaketa txikitxo bat ekarri dago eta izan da prozesue, antzeslan hori eiteko ideia zelan sortzen dan, entxeguak zan iten deuri esan, ze oztopo topo hori izan bidean, guzti hori azaldu dozku. Igual sormen lan horretako pausos-pausoko lan hori. Eta ez azken produktu. Eta izan da oso interesgarri, guretzat izan da barri eta interesgarri. Ni bat natorre Rakelek aitatu dauen horretan, da, kontuan hartuta geuria dela DBH-ko ikastetxea, ez tekogu batxilerrorik, aukera moten daube bai, etorkizuneko diseinu horretan, ibilbide kurrikular horretan, ikasleak ondino ez dakinan argi norantzaio, moten dut aukera bai, musikan, antzerkien edo bestelako disiplina horretan, pausuek emoten azteko eta ikusteko kontaktu ez zuzena da, berak aitatu dauen moduen, sortzaileagaz kontaktu ez zuzena da ikusi aldau sorkuntza zelakoa dan, gertau lehi, baten bat saletu eskero, hor bidetxo bat urratu izana, eta zikiran gure irtera profilietan hori ere badauenez, Euskaldun ikasle konprometituak eta sortzaileek izitea, aukera paregabea iruditzen jaku izan dela, edo idala sormenek.